Orain urte pare bat trompeta ikasten hasi nintzen, aspalditik gogoan neukan trompeta ikasteko, haizezko tresnak pila bat gustatzen zaizkit, trompeta, zeharkako flauta, eta bar, gero tuba bere gustatzen zait pila bat, adibidez. Ta, bueno, aspalditik entzun izan dute trompetadun musika, garai baten gehiago rockaren inguruko taldeak. Azken aldian entzun izan dudan bat aipatzekotan Inadaptats, aipatuko nuke, nengo baten ikusi nituen zuzenean. Ta bueno, bere momentuen asko erakarri ninduen trompetalari bat, trompetaiole bat, izan zen Miles Davis, hemen daukate disko bat, John Coltraneekin batera grabaturiko disko bat. Esan, nik uste dut azalagatik aukeratu nuela, azal polita daukalako gaueko giroa eta lasaitasuna. Eta, bueno, niri bere denboran estresak jota nenbilenez, hemen dagoen So What kanta oso lasaia da eta asko gustatzen zitzaidan kanta hau. Baina oraintxe entzuten ibili naiz apur bat diska hau, eta orain gehiago gustatzen zaite momentu honetan entzuteko adibidez Milestones. Nik uste dela swing askar bat, bateriarekin, swing askar bat edo antzeko zerbait da. Nik ez dakit gehiegi jazzaren inguruan apur bat ikasi izan dut, batez ere baterian oinarritutako jazza. Ez dakit entzun izan dut Miles Davis, hemen dagoen John Coltrane, beste bat aipatzekotan adibidez Dave Brubeck, gustatzen zitzaidan pila bat. Da, gero musika mexikarra ere gustatzen zait pila bat, trompetarekin. Eta musika klasikoaren artean badaude kanta batzuk gustatzen zaizkidanak, adibidez Stravinsky orain gutxi deskubritu dut eta pila bat gustatzen zait trompetarekin Stravinsky.